gaur egun Europan kontsumitzen ditugun elikagaien segurtasun maila esan genezake oso altua dela. Behintzat munduko beste herrialde batzuekin alderatzen baldin badugu. Zu pentsa aurreko mendearen azken hamarkadetan gertatu zirela elikagaien inguruko krisi oso larriak, ezta? Adibidez, beieroen gaitza, dioxinen bidezko intoxikazioak, koltza olioarena apur bat lehenago, eta horrek suspertu zuen olako ardura bat, ez? Gai guzti horien inguruan. Eta 2000 urtetik aurrera, Europako segurtasun legeri guztia irauli egin zen erabat. Arau juridiko berriak sortu, kontrol ofiziala zorroztu egin zen, elikagaien segurtasuna kontrolatzeko eta koordinatzeko agentziak sortu ziren autoritateak, Europa mailan EFSA, estatu kideetan ere bai, Espainiaren kasuan nahiko zan, Euskal Autonomia Erkidegoan elika ere bai urte batzu beranduago, eta guzti horrek asko lagundu du segurtasun maila aurreko mendearekiko behintzat hobetzen. Segurazki asko dago egiteko oraindik, baina esan genezake segurtasun maila altua dela. Elikagaiei kontrol batzuk egiten zaizkie eta maila desberdinetan. Adibidez, Europa mailan kontrol ofiziala burutzen da mugetan. Europara importatzen diren elikagai guztiak pasa behar dute kontrol ofizial horretatik. Eta esan behar da, urtero, alerta kasu gehienak kontrol mota horretan ematen direla, beraz, onartuko dugu filtro ona dela hori. Gero, maila nazionalean ere kontrol ofiziala burutzen da. Bai industriek pasa behar dute kontrol ofizial hori, eta baita ere merkaturatze kanaletan, supermerkatuetan, eta dauzen produktuei ere egiten zaie kontrol ofiziala. Hainbat parametro aztertzen dira, guztiak segurtasunarekin lotuak. Adibidez, mikroorganismoen, bakterien edukia elikagaietan, edo aztertzen da gehigarrien gehienezko mailak gainditzen diren edo ez, edo ingurumen kutsatzaileen gehienezko mugak, edo adibidez, etiketatuan dagoen informazioa, alergenoi dagokienez, adibidez, ea egokia den edo ez, olako gaiak aztertzen dira. Eta esan behar da, mende honen hasierarekin batera, kontrol ofizialaren bidezko datu guztiak publikoki eskegita daudela eta edozeinentzako eskuragarri dauzela. Elikagaien esparruan, mehatxurik handienak nik sailkatuko nituzke bi talde nagusitan. Alde batetik behar bada ezagunenak arrisku mikrobiologikoak, bakterien eta virusen bidezko arriskuak batik bat. Danok ezagutzen dugu, adibidez, salmonelak suposatzen duen arriskua, eta salmonela bezala badaude ere beste mikroorganismo batzuk, temperatura kontrola eta eragin behar dana ez daitezen zuertatu. Gero beste talde nagusia da arrisku kimikoena. Arrisku kimikoena oso esparru zabala da, ze jatorri desberdineko arrisku kimikoa daude, batzuk ontzirak eta materialetatik eratortzen dira, beste batzuk helburu teknologikoekin ipintzen ditugu elikagaietan, sustantzia kimiko batzuk, gehigarriak adibidez, beste batzuk prozesatzean zehar sortu egiten dira, adibidez frigitze prozesuetan, akroleina eta akrilamida, edo adibidez palma olioaren auzi honekin, orain bogan dagoen auzi honekin, esan beharra dago, palma olioak badituela alderdi nutritibo ez onuragarri batzuk, baina egia zen orain suertatu den hau datorrela bere fintze prozesuan zeharreko temperatura altuen gatik eratorritako sustantzia batzuk sortzen direlako hortartean, benetan kaltegarri direnak, ez? Eta gero aipatu behar da, sustantzia kimiko asko elikagaitan topatzen ditugunak datozela ingurumen kutsaduratik. 19. mendearen amaiera aldetik, industriaren garapenarekin eta hainbat eta hainbat sustantzia kimiko isuri dugu ingurumenera, eta horiek noski elikadurak atera iristen dira. Elikagaien segurtasuna areagotzeko elikadurak atean zehar une desberdinetan zar genitzake hobekuntzak, ez? Une bat aipatzekotan behar bada kontsumitzaileon unea aipatuko nuke, ezta? Naiz eta aurreko urrats guztietan segurtasuna asko zaindu, guregana iristen direnan elikagaiak ere, guk erantzukizun badaukagu eurengan. Eta kontrol ofizialaren bidezko datuek agerian ipintzen dute, urtero gertatzen diren alerta kasu askoren atzean, iaia 40% atzean dauzela etxeko praktika bezegokiak. Higiene praktika bezegokiak, ez ditugula eskuak oso ondo garbitzen, edo tresnak, edo tratamentu termiko desegokiak aplikatzen ditugula elikagaietan, kontserbak egiten ditugunean etxeetan, adibidez. Beraz, gauza horien inguruan informazio bilatu eta apur bat modu zentzuzkoago baten joka genezake zenbaitetan.